COVID-19 sortutako osasun krisiak aurreskolak ixtea ekarri zuen, eta ixten joan ziren heinean aurreskolak partzuergoak alde bakarrez, hezitzaile zein kudeaketa ordezkapen kontratu berririk ez egitea erabaki zuen. Hori dela eta ehunka izan dira lan egiteko aukerarik gabe geratu diren langileak, horrek dakarren kalte pertsonal guztiekin. Gainera, erabaki honek aurreskola batzuk ordezkari gabe egotea ekarri du, koordinatzailerik ez dagoelako. Labetik gure eskutan dagoen guztia egiten ari gara kalte hauek ahalik eta txikienak izan daitezen. Hori dela eta partzuergoari ordezkoen araudian oinarrituta eskaera zehatzak egin dizkiogu. Baremazioan egoera babestu bezala puntuatzeari ezezkoa bota digute, eta hurrengo baremazio deialdirako aztergai utzi nahi dute. Gainera, alerta egoeran ez direnez kuota kobratu, diru sarrera hori ez izatea aitzaki urtero moduan, abuztua kobratzeko gutxienez 175 egunak lan eginda egon beharko direla erantzun digute. Lehentasuna errespetatuko da aurreskolak irekiko direnean. Itzultzen garenean, ez dira ordezkapen guztiak beteko, ratioen arabera ordezkatuko da. Bestalde, hainbat prozesu eta negoziazio guztia bertan behera geratu dira. Hala nola, finkoen leku aldatze lehiaketa, aurrematrikulazioa, lab sindikatuak aurreskolak partzuergoan duen ordezkaritza sindikalaren gehiengoari esker, bakardadean sinatutako akordioak ordezkoen araudia betetzea exigitzen du. Finkoen leku aldatzea edota esleipenak zelan egingo diren jakin nahi dugu. Beraz, egoerara egokitutako neurriak eta ikasturte bukaera eta hurrengo ikasturterako itzulera plana negoziatu nahi ditugu. Prebentzio plana, ration jaitsiera eta plantilla handitzea behar dugu segurtasunez lanera bueltatzeko. EAJak langileok egin nahi gaitu krisi honen erantzule bakarrak, baina lab aurrean izango dute tinko. Hezkuntza sistema propio baten alde borrokatuko dugula, jaiotzetik berdintasunean oinarritutako hezkuntza eskubidea bermatuko duena, Euskal Eskola Publiko Komunitarioaren bidean 0-3 zikloa euskalduna, kalitatezkoa, doakoa eta unibertsala.